Arratsalde on guztioi, mila esker hona aurreratzearren. Egia esan behar baldin bada, guretzat hoi bezalaxe pozgarria da, euskarazko produzio kulturalaren lekuko eta aurkezle izatea, eta gure etxea, Euskaltzaindiaren etxea, guztion etxea dena, horretako baliatzea. Beraz, mila esker zuei, pentsa duzulako edo uste izan duzulako egoki izan daitekela gurekin bat egitea gaurko egunean, aurrera joateko gogoa eta animoak, eta nik hitz batzuk esango nuke, batez ere, Patxi Saezek aukera eman didalako bere liburuaren aurkezpena edo hala nolako hitzak sartzeko, eta horren inguruan esango nuke, alde batetik, hoixe, elefantea ikusi, titulua berak asko esaten digula. Eta batzutan, argi dago Euskaldunok ohitura daukaula ekin eta ekin elefantea ikusi nahian ibili eta ezik. Edo ikusten baldin badugu, ase galdu egiten gara bestelako txikikerietan eta ñabarduretan. Eta hori da Patxik proposatzen diguna, Patxik proposatzen diguna da, ikus dezagun. Eta ikusteko, seguru asko bista arruntarekin edo begipe arruntarekin baino beharrezko izango litzatekela edo beharrezko izango da betaurreko berriak asmatzea eta betaurreko hoietarako baliabideak Patxik atondu duen liburu hortan daukagu, ezta? Nik esango nuke honelakoak arrasto batzuk, lorratzak ematen dizkigutela gerokoan zer etorriko dan eta geroko horretan zer egin behar dugun jakiteko. Eta jakina horretan pluralitatea nagusia da, diagnostikoak eta konponbideak ere modu askotakoak izan daitezke, baina garrantzitsuena da euskara bera eta euskal kultura dugula helburu nagusia, eta behar bada Patxik hor esaten duena, ezta? Hitzetatik ekintzetara pasatu beharra. Eta ez baita erreza baita batzutan hitzetan ibiltzea, baina gero hor gonbitea eta nik uste dut gonbite ederra daukagula hitzetatik ekintza horretara joateko. Eta ez bakarrik gutariko norbait edo gutariko bakotxak horretarako gonbita jasotzen duela. Nik egituko nuke erakunde honen Euskaltzaindiaren erantzukizuna ere hortxe dagoela. Sortzetik bertatik datorkigu holako erantzukizuna, batez bere Ja Gonzalearen ikuspegitik, eta nik uste dut gaur egunean erantzukizun hori ere garatu egin behar dela, eta garatzeko bai alde batetik maila instituzionalean hizkuntza politika egiten dutenekin, egiten dutenetik gertu egon behar da, eta bestetik nola ez, egunero euskalgintzatik ere hurbil ibili behar. Patxik ez bakarrik predikatu, ejemplo ere ematen du, eta gurekin dago sustapen batzordean eta sustapen batzordekide. Nik ze esango diot berari, sustapen batzordeko aspaldiko kide izanik, behar bada ez da gizarrena naizen, baina aspaldikoena bai, behar bada hortxibiliko naiz, eta eskertzekoa direla honelako saioak eta honelako aleginak, eta honelako kontuak guztion eskuetan eta guztion ahalmenean jartzea. Lanabesa baitira eta lanabes garrantzitsuak geroko edo gerogarren horren esperantzan. Nik hor hasieran esaten du zuak frogatzen duela burdina, arran zaharra ala dio, eta Euskaltzaindiak ere frogatu izan du historian zehar, bere papera eta bere rola zein izan den, behar bada gaur egunean iraganari zo egotea egoki bada ere etorkizunari buruz jokatzea askoz egokiagoa. Eta hor gaude,
Eta hor gaude, eta horretan daukagu zure laguntza, eta horretan daukagu ez bakarrik zure laguntza batzordekide gisa batzordeen bileretara joanez. Ez bada produkzio edo ekoizpen kulturalak ekartzen, eta nik esango nuke euskara eta euskal kulturaren etorkizuna nolabait zirriborratzen, marrazten eta egituratzen. Beraz, zorionak zuri, zorionak baita ere beste egileari, ez nuen ezagutzen, gaur ezagutzeko aukera izan dudalako. Zorionak nire buruari, nire zer hori lehen aurkezpena dela liburu digital batena, beraz, zorionak nire buruari. Zorionak. Eskerrik asko, zorionak nire buruari. Eta aurrera goaz, eta nik esango nuke, bueno, Patxi, nire ohiko betaurrekoak gaur kenduko ditut, eta zure betaurrekoen bidez, ia elefantea ondo ikusten dudan, eta ondo asmatzen dudan. Mila esker. Bueno, Andres, mila esker zuen hitzengatik, eta mila esker buktegiri ostatua emateagatik guretzat ore handia da Euskaltzaindian aritzea. Eta eskerrik asko zue etortzeagatik gaur. Buktegi, dakizuen bezala, plataforma digitala da, non liburuak, euskarazko liburuak, duainek eskaintzen ditugun, baita bideoak eta audioak ere. Eta gaur, hain zuzen, Patxiren elefantea ikusi eta txerraren zurtondoko kontuak argitaratu ditugu buktegin, buktegi.eusen. Aitortu behar dizuet, izenburuak ikusi nituenean, bi gauza pentsatu nitula. Patxiren izenburuarekin, alegia elefantea ikusi, gogoratu nintzen ingelesezko esapide batekin. Hau da, The Elephant in the Room, alegia aretoan dagoen elefantia. Eta esan nahia da, gai handi bat dagoela gure artean, afera garrantzitsu bat dagoela, baina inork ez dula aipatzen afera hori. Eta irudintzait euskararekin hori gertatzen da etengabe. Hau da, euskara jakitea eta euskara erabiltzea gisa eskubidea da, besteak beste, baina askotan ez da aipatzen. Eta, bueno, Patxik esango digu, esapide ingelesak zer ikusia daukan bere liburuarekin, ala ez. Txerraren zukondoko kontuak ireki baino lehen uste nuen ipuin liburua izango zela, baina ez da. Eta hori jakin nuen, hasieran txerrak aipatzen duen zutabe bat irakurri nuenean. Eta orain, Angel Lertxundi handiaren baimenarekin zutabe hori irakurriko dizuet. Sukaldea izaten dugu. Zutondoa izaten diogu, familiaren beroa, etxeko giroa, erreferentzien zarea. Etxe barrua, erroen altzoa. Irudi hori gizendu dugu, sukaldeko zupazterrean amonatxu bat kontu kontari. Baina demagun auto bat, normala, kasete batzuk sartzeko txulotxo bat daukana irratiaren azpian. Demagun, alaber, bideatxo familiar bat zenperera edo jakara. Aitak edo amak DVD bat sartu du txulotxoan eta Mikel Urdangarin hasi da kantuan. Txatxa, matxa, linatxo jaio zan urtian. Umeak ere txatxa, matxa, linatxo eginez hasi dira autoaren atzean erritmoa markatzen. Gurasoak ez daude lotan, eta umeen festara batu dira. Pieza bukatu denean, aitak edo amak beste DVD bat sartu du txulotxoan, eta Xabier Lete hasi da orain, umeak hasi dira leterekin batera, otxoak gurasoek egiten segitu dute, lea batean nor otxoago. Transmisioa deitzen zaio. Edo deitura tradizionalaren edadura zabalduz, zergatik ez sukaldea. Beraz, orain, txerra eta Patxi hariko dira, eta euskararen inguruan, eta bueno, hemendik oso gutxira hasiko den euskaraldiaren gainean ere hariko dela uste dut. Beraz, txerra eta Patxi eskerrik asko zuen liburuengatik eta ona aitortzeagatik.
Bueno, eskerrik asko, nik eskerrak berezik eman behar dizkiot Andresi eta Euskaltzaindiari, izan ere elefantea ikusi idatzi berritan, Andresengana jo nuen, kaskas, ate joka etorri nintzaion, eta Euskaltzaindiko ateak parez-parez zabaldu zizkidan. Nere idatziaren eta asmoen berri eman nion, eta berak sustapen batzordearen bitartez elefantearen eztabaida zabaltzeko foroa jarri zuen, euskara biziberritzen jarraitzeko erronkak jardunaldia antolatu zuen Euskaltzaindiak, eta han azaltzeko aukera izan nuen elefantearekin ze adierazi nahi nuen, ze esan nahi nuen, eta ez bakarrik hori, gero ere sustapen batzordeko kide izateko aukera eskaini zidaten, eta gaur gainera liburuaren hitzaurrera Andresek idatzi du, eta esker betea adierazi nahi diot horregatik. Eta, bueno, elefantea aritzek aipatu du ingles esaera hori, eta bai, egia da. Nik hori jarri nahi nuen biztan, guztien biztan, alegia, euskerak bazuela, euskera bidegurutze batean zegoela, eta bidegurutze hortan zen norabide hartu, hortarako hausnarketa zabal bat egin behartzela guztion artean. Nik ikusten nuen elefantea hortzegoela, eta elefantea ikusten nuen lan munduan. Alegia, euskerak bide bat egin du, azkeneko 50 urteetan bide bat egin du, eta bide horretan bi mugarri daude nagusiki azpimarratu beharrekoak. Lehenengo mugarria, bide mugarria euskararen estandarizazioa litzateke, eta hor, zalantza gabe Euskaltzaindiak du protagonismo bete-betea. Egia da, bide hortan, azken batean Euskaltzaindiak egin duena da, herritik zegoen eskari bat jaso zuen, eta eskari hori landu, eta azkenean gero herriari bueltatu dio. Hain zuzen ere, euskalgintzako historian ikuste dut, beti historia hori izan dela. Hiztun herria daukagu, eta hiztun herri hori beti bultzaka dago, eta bultzadizo horrekin batera gero erakundeek erantzuten dute, orain euskaraldiak gertatu den bezala. Azkenean, herri ekimenetik sortutako zea dugu, ekimena dugu, eta ikusiko dugu ondorengo egunetan ekimen horrek zer ematen. Gero itzengo dugu euskaraldiaz, lasai eta zabalago. Bueno, izenburuari buruz bi hitz esan. Izenburua, elefantea ikusi izenburua, Joshua Fishman, soziolinguista handiaren esaldi batetik jaso nuen. Joshua Fishmanek esaten zuen askotan hizkuntza plangintzan gauza txikietan ibiltzen ginela, galtzen ginela, eta gauza txikiei erreparatzea litzatekeela zoologikora joan eta elefantea ikusi beharrean elefantearen zorriak ikustea. Hortik dauka titulua gaur aurkezten dugu liburuak. Oan txerrari pasatuko diotitza eta bera kontatuko digu nondik atera duen izenburua eta liburuarekin zer lortu nahi zuen. Bueno, nik liburua indela 3 urte idatzi nuen, papelean, eta gaur formatu elektronikora ekarri dut. Nik liburua idatzi nuen batez ere, nik badaukat blog bat, aspalditik, indala 12-13 urtetik, soziolinguistikari buruzkoa, eta blogeko irakurle batek sasatuta hasi nintzen liburua egiten. Hasikera baten
buruan neukana zen, blogeko artikulu esan digun, on batzuk edo neutzako onenak zirenak ekartea, baina gero konturatu nintzen horrek esaukala zenturi. Gaur egun, esan gure dute, interneten daude balde, zetako egin behar dozu berriro ere hori berori hartu eta liburura ekarri. Orduan, tarteka joan nintzen, badaude blogetik hartutako batzuk, baina blogetik hartutako guztiak daude moldatuta, eraberrituta edo aldatuta behintzat. Eta besteak, badaude blogean sekular argitaratu ez diren gauza batzuk, bai? Itzulpentso batzuk ere tarteka, hor. Batez bere, hasikera baten zan hori, irakurle lagun horrek esandako horretatik tiraka, liburu bat zidatziko dut. Gero egia da, idazten hasi nintzen enean, aldatzen joan zen helburu, bai? Gehiago, nik soziolinguistikaren mundutik nator, edo nago, edo naiz, edo ez dakiz ja, zetan. Eta ikusten nuen, soziolinguistikan Euskal Herrian, liburu potolo samarrasko zeudela, baina falta zala apur baten, divulgazio mailara ekartzea hori, bai? Eta hori izan zen nahia, bai? Eta apur baten nik buruan neukan irakurle profila zen, soziolinguistikan interesa daukan hori, baina, igual klusterrek ateratzen dituen totxo horiek irakurtzeko gogoa ezeukan, bai? Horregatik liburuko pasarte guztiak oso laburrak dira, azkenean da blog baten formatua liburura ekarrita, bai? Nik txatalak uste dut ditune, bere garaian, berba egokia da, baina, dira, handik eta hemendik, burura etorritako gauza batzuk ganean eureak dira, baina, liburuan lapurreta asko egiten dut, handik eta hemendik, hori da blogaren eragina ere, ikusten duzu gauza bat interesgarria dana, zurekin badatorrena, eta, gero, jali, goratzen dut, Aritzek irakurri duen hasierako pasarte hori, libura idatzita neukan, eta justo hor prozesuan maketatzen eta abar, eta batean Lertzundik atera zuen hori berriatik, esan, ostia, ekarri behar dut, bai edo bai, lapurtin behar dut, eta onera ekarri, bai. Hori izan zen apur baten zera, bai. Patxi, hain zuri tokatzen zaizu txanda, bai. Apur baten, aipatu duzu hasieran, elefantea gora, la munduan ikusten duzuzuk elefantea, eta, ni, hain zuzen ere, nire ogibidea, lan mundua euskalduntzea da, hain zuzen ere, bai, eta orduan, bintzat gurean, elefantearen metaforak bidea egin da, bai, nuke esango ezakit bide luzea edo laburra, baina egin du, bai, eta aipatu da, eta diskutitu da asko, batzuk alde, beste batzuk ez horren alde, eta abar, bai, eta hori gu horretan gaudela, esan nahi dut, guretza zera, bai. Baina, onartu dezagun elefantea dela lagunduko, bai, bintzat hemen maiontan, bai. Zuk uste duzu la mundua elefantea lantzen, seguramente despiezatzen ere egin beharko dugu lana, elefantea handia da eta jateko gatza, bai? Zuk uste duzu elefantea landu eskero Euskaldunon bizi berritzearen inguruko zera horretan aurrera ingo dugula? Beste arlo batzuetan. Ez nabil, lan mundua lantzen beste arlo batzuk ere batzuetan aurrera pena dengo ditzatekera. Seguru baietz. Gaur goizean, lanera bidean, irratia piztutan neukan, Euskal Irratia, eta Bingen Zubiria, kultura sailburua, hizketan ari zen Euskaraldiari buruz, eta bi gauza esan ditu. Lehendabiziko esan dudana gainera izan da, hemendik aurrera, Euskaraldia pasatu eta gero, lan munduari heldu hartzaiola. Hori esan du. Arrituta ditu nahiz, badirudia, mezua iristen ari dela. Eta bigarren gauza esan duena ere, nahiko
garrantzitsua iruditu zait, nolabait ere, bueno, badala garaia erdaldunei adierazteko euskaldunok zer nahi dugun, ez behar dugun. Bi mezu, nire ustez, oso garrantzitsuak bota ditu. Jaurlaritza hasi da lan munduari heltzen, elefanteari heltzen. Urtarrilean dauka asmoa lehendabiziko lan mundua arlo sozioekonomiko, lehendabiziko plan estrategikoa aurkezteko, ibili da hilabete hauetan, eragileekin lanean, ni neu ere elkarrizketatu naute eta izan nuen aukera orain dela 2 aste kontraste saio batean ibiltzeko. Eta hor ere sumatu nuen, ez dakit, berdina baino, Euskaraldian ikusidan ilusio hori eragileen artean sumatzen zen. Alegia, zerbait bazetorrela berria, orain arte landugabekoa eta enpresa mundua mundu zaila da. Oso zaila, nola eragin enpresatan. Azken batean enpresak diruari begiratzen diote, dirua da beraien arrazoi nagusia, etekina dute nolabait ere arrazoi, eta orduan, zaila ikusten da, baino bideak txirristuak ikusten dira nola iritsi enpresatara, Foru Aldundiak, Gipuzkoakoak, Ogasun Sailaren bitartez, ari da aztertzen, enpresei hobari fiskalak, alegia sariak, euskara bultzatzeagatik edo euskeraz lan egiteatik, sariak jasotzeko aukera aztertzen ari da. Nik uste dut egingarria dela eta gainera tokatzen den pausua dela. Egin dugu bide bat, lehen esan dut, bi mugarri nagusienak lehendabiziko euskaren estandarizazioa da, eta hor nik esaten dut, euskaltzaindiak euskara zapata kajatatik atera eta mundura, mundu zabalera, munduko plazara eraman zuen, alegia internetera eraman du. Kontu jakina da, jende asko badaki, Koldo Mitxelenak bere hiztegiko hitzak fitxetan zituela eta zapata kajatan gordetzen zituela bere etxean, eta armarioak zapata kajaz beteta zeuzkan, fitxa horiekin. Eta gero, fitxa horietatik etorri dira euskaltzaindiak ondu eta landu dituen hiztegiak eta gaur egun denok interneten ditugunak. Hori berebiziko pausoa izan da euskararentzat eta euskaldunontzat. Eta bigarren pausoa izan da, bigarren mugarria, euskara zean sartzea, irakaskuntzan sartzea, euskarazko eskola. Horre berebiziko pausoa gertatu da. Egia da, gaur egun eskolari denetik eskatzen diogula. Eskatzen diogu, ez dakit, sexu heziketa eskatzen diogu, drogo menpekotasuna lantzea, eskatzen diogu, bertso zaletasuna sustatzea, eskatzen diogu, itanoa lantzea, azpeitian badago programa bat, edo arnasgunetako gazteek ahalduntzea, eta, azken batean, eskolari eskatzen diogu gauza pilo bat, eta baita hizkuntza euskera gazteen gana eramatea ere. Baina, klaro, eskolak dezakena egin dezake ez gehiago. Eta hor, hutsune batzuk sortu dira, hizkuntzaren aldetik, hizkuntzaren esan indarra, bizitasun hori, eskolak ezin du eman, hori beste nunbaitetik jaso beharra dago. Hori, orain dala 50 urte hori etxetik jasotzen zen. Eta gaur egun, etxeetan, lehen esate bateako 2 otordu egiten ziren etxeetan, eta otordu horiek izaten ziren, etxekoak elkarren berri izateko, elkarrekin hitz egiteko, eta elkarreragin hortatik ikasten zen hizkuntza. Gaur egun, etxeko kide bakoitza toki desberdinetan bazkaltzen du, batzuk lanean, beste batzuk eskolan,
behar bada egunean otordu bakarrean elkartzen dira, gaueko otorduan, eta orduan otordua askotan izaten dira mobilak eskuan edo mai gainean, eta azkar bazkaldu eta bakoitza joaten da, batzuk bere egongelako telebistara, ordenagailura, esan nahi dut. Leno tertulia zegoen eta hitz egiten zen etxean eta telebistarik ez zegoen. Orduan, transmisio hizkuntzarena beste modu batekoa zen. Gaur egun hori irabazi duguna alde batetik, eskolak irabazi duguna beste aldetik kaskartu egin zaigu. Etxeko transmisioa ere kaskartu egin zaigu. Orduan, euskerak egin behar du aurrera, orduan bide berriak aurkitu behar ditu aurrera egiteko. Transmisioa ere, lanmundua ere transmisioa da. Esan lanmunduan ere euskera ikasten da, lanean euskera baldin badugu, jakina euskera erabili egingo da eta ikasi egingo da, eta ez bakarrik hori, baizik eta euskaren aldeko langiro bat jarri ezkero, euskeraz hain ondo moldatzen ez dena ere, jarri egingo da giro horretan euskaraz egitera. Eta eskolatik behar bada hain euskera ez hain zorrotzarekin lanmundura datorrena, lanmunduan aurkitzen badu giro euskaldun bat, euskaren aldeko lanmundua egokitu egingo da, eta poliki-poliki euskara erabiliz joango da, zorroztuz, erraztasun hartuko du, eta barneratu egingo du hizkuntza. Gainera, lanmunduak prestigiatu egingo du euskara. Lanerako beharrezkoa, gizarteak ikusten badu, lanerako beharrezkoa dela euskara, euskarari beste arreta bat jarriko dio, beste garrantzi bat emango dio hizkuntzari. Gainera, esan beharra dago, gizakiaren jarduerarik garrantzitsuena lana da, beharra. Ez da kasualidadez, euskeraz beharra hitza, ez du kasualidadez, esan nahi dut. Gizakiak gizaki denetik, oinarrizko funtsezko behar batzuk ditu. Oinarrizko beharrik haundina da, elikatzea, jatea, elikatu gabe, eta bere oinarrizko behar fisiologikoak bete gabe hil egingo litzake, eta gizakiak azkenean beharra lana historiaren sokan erabili du hortako bere oinarrizko funtsezko behar hori betetzeko, eta gaur egun ere lana hori da. Lanaren bitartez gure oinarrizko behar guztiak betetzen ditugu, eta lana da gure bizitzaren ardatzetako bat, alegia umeak eskolara bialtzen ditugu ibilbide bat egin dezaten eta prestatu daitezen gerora lan mundura sartzeko. Orduan, nik uste du lan mundua dala gure bizimoduaren ardatza, gure mundu modu eta bizimodu honen erdigunen. Bueno, txerra. Eta zuk liburua idatzi zenuenean zer helburu nahi zenuen lortu? Jakina, idazten dugunean eta batez ere liburu bat idazten dugunean aldaketaren bat sortu nahi dugu, ezta? Zu zer moduko aldaketa, nun eragin nahi zenuen? Hostia. Galdera zailenean dizu. Ez da zaila, Ez, hau guztia dator, nik beti esan dut, eta jarraituko dudala esaten beti, ni soziolinguistika bakarrik interesatzen zait euskalduna naizelako. Esan gure dute, neu erberetan biziko banintz, seguramente soziolinguistikari ez nioke begiratu ere egingo. Esan gure dute, ni ez naz oso hizkuntza salea, ez dakiz eran, igual ez da fororik egokien hau esateko, baina ala da, bai. Nik soziolinguistika beti, ni soziolinguistikara hurbildu, urreratu baldin banintzen izan zen, euskaldun moduan egunero bizitzen
nituen eta ditudan hainbat gauzei esplikazio bat bilatzeko. Bai? Eta nik beti soziolinguistika ulertu dut gizartea eraldatzeko tresna bat bezala. Esan nahi dut, nik ez dute ulertzen, ez dakit, ni ez naz oso, eta hoin tesi doktorala egiten ari naz, ez naz oso akademia salea. Akademia ulertuta universidade mundua, bai? Orduan, nik batez ere bete nahi nuen zera hori izan, ni oso nire bloga inork irakurtzen badu, badaki ni oso soziolinguistika domestikoaren salean azela, bai? Ni beti holan deitzen diote, eta hori Euskaraldian horregatik niretzako da ikaragarria, soziolinguistika domestikorako milaka tresna emoten ari da, ganean modu masiboan eta edakorran, bai? Hora, nik bai nahi nuena zan hori, apur baten soziolinguistikaren goialde hori apur bet bera ekartea, lurrera ekartea, lokatzera ekartea, basatzara ekartea. Hori zan nire helburua, azkenean zan, badakit liburu batekin, liburu batekin baten batek bere pentsamendua aldatuko balu, igual, honezkero nire 40 urte hauetan, igual 17 edo 18 liburu idatzita aukiko neuzen, bakarra daukat idatzita, eta igual gehiegi da, hori izan, izan apur baten, tresna batzuk emotea, aldan neurrian tresna ideologikoak, esan nahi dut, pentsamendu mailako tresna batzuk ematea, gaur guk hemen daukagun egoera horreri buelta emoteko, Nik liburua batez ere beti nik neukana buruan zan, euskalgintzaren munduan askotan errepikatzen den diskurtsoa da beti eskearen diskurtsoa, beti eske gabiz, hizkuntza eskubideak, bestea, ez dakiz zer, hizkuntza politika eraginkorra, auta beste, ni ez naiz horiek zalantzan jarriko duena, inondik ere, horrek ere beharrezkoak dira. Nik ikusten nuena, eta Euskaraldiak zentzu horretan, ikustut horretan arrazoi bat gehiago eman didala, gure egunerokoan, esan nahi dut, aurrez aurreko horietan, badaukagu oraindik eragiteko ahalmen handia. Eta ez dugu erabiltzen, edo ez gara erabiltzen ari behar gendun beste. Zer esan gure dut, nik beti jartzen dut adibide bera, niko harriakoak oso antisistema gara, sistema beti kontra eta danaren kontra albaldin bada, eta nik beti, oindala urte batzuk, nire eraginez eta beste baten eraginez, erabaki genuen gure koharrian hizkuntza aldatzea. Gaur egun euskaraz aritzen gara gure artean, ez igual euneko unean, baina, euneko handi samar batean bai. Eta jarri, nire Ibai, nire koharriakoak esaten zuen beti, guri poliziak esaten digu ze hizkuntzatan egin behar dugun gure artean. Eta ez, orduan, gure esku baldin badago erabakia, erabaki dezagun. Gure ideiekin bat datorren hori. Eta apur baten, hori da liburuaren helburua, igual oso, esan gure, pretenzioso egia da, jakina, eta liburutxo batekin olakoak aldatzea oso gatza da, baina bai da helburu horrekin egindako liburua, Eta ez bakarrik liburua, nire bloga ere hortik doa asko, esan nahi dute divulgazio zera horretatik, eta apur bete pentsatzeko eragin horretatik. Euskaraldia, helduko diogu gaiari. Nik uste dut gai mamitsua dela, eta zure liburutik zer ikasi daiteke euskaraldirako? Edo alderantziz, zure liburuan zer dago euskaraldiak ekarri digun hortatik? Nik liburuan dauzkat pasarte bi niretzako oso
zera direnak, bai, bata da aitari buruzko bat, hori kasualidadea izan zen, esan gure, justo liburu argitaratu nuen nean aita hil zen, eta justo aitari buruzko zera bat idatzi nuen, eta horregatik, baina baukat beste bat nire aititeari buruzkoa. Aititea zen, ogi banatzailea zen, Harino Panaderan egiten zuen lan, hemen Bilbon, hor goian, Uribarri, Zurbaranbarri, horko horietan, eta berak beti kontatzen zuen, uste urte izan zela 76, ez nago erabat ziur, hor egin zen greba handi bat Harino Panaderan, eta greba horren zera zen, igandetan, domeketan, ogia ez banatzea. Hau da, astean eukitea egun libre bat, euren bizitza egin alizateko, bai. Eta greba hori irabazi zuten, eta nire etxitea egon zen greban, ez dute esango hor lehenengo lerroan, etzan egongo, baina, greba egin zuen eta irabazi zuten, bai. Zer gertatu zen, handik urte batzuetara, aldatu zen kontu. Gaur egun ere, nik uste dut igandeak direla, ogi gehien saltzen diren egunak igandeak dira, domekak dira, bai. Eta, nire aititea ordurako jubilatuta zegoen, eta beti ez du, nire aititea bizirik egondan bitartean ez du sekula igandetan ogirik erosi. Berak esaten zuen, zapatuetan ogi gehiago erosiko du, eta domekan jango dugu zapatuko ogie, eta listo, ez da zer pasten, eta dana perfecto, bai. Hoizan, mikroinsumizio ekintza bat, bai. Eta orduan, nik uste dut Euskaraldia, azken finean, kasu askotan hori bera dala. Hau da, ez dakit esan, askotan, inertziek eramaten gaituzte gauza bat egitera, nahiz eta gauza hori nahi ez. Inertziek, esan nahi dut, beste batzuetan dia koertzioak. Eta koertzioak beste erantzun bat merezi dute, baina askotan inertziek ere, bai. Eta nik uste dut Euskaraldiak horretarako balio duela, eta nik uste dut liburutik ere hortik datorrela, bai. Apur baten, guazen aldugun neurrian eta aldugun heinean eta daukagun ahalmenarekin, gure ahalmena ere mugatua da askotan, esan nahi dut nik nire ahalmena daukat, zuk zurea, eta nik ezin dut mundu aldatu, nik bakarrik imposible da sentitzen dut, gustatuko litzaidake, oso kijoteskoa izango litzateke hori eta ez da, bai. Baina Euskaraldiak bai ari da lortzen, esan behar nuen lortu duela, bai ez dakit oraindik lortu duen, ikusiko dugu 11 egun hauetan ze demontre pasatzen den, baina bai lortu duela... Orain arte bide egin du. Bai, bide egin du, bai, esan nahi dut, babes hori. Esan gure dut, nik hiru ekimen dauzkat buruan, ni hiruretan izan naizelako partaide, eta apur baten Euskaraldiarekin lotuta daudenak, bai. Fagor Arrasaten egin gendu Fagor Arrasaten Zamudioko plantan egin gendu noindala 2 urte honen tankerako zera bat, 3 hilabetez, askoz potenteagoa, esan dut 11 eguna baino, lanean, eta hor sortu zen giro bat, eta giro hori mantendu da. Ez eguneko unean, baina mantendu da. Esan gure dut, hor egon zen jende bat, pausua eman zuena, eta ordutik, ez dut esango eguneko unean, euskara zitzen dauenik, baina gauzak aldatu indira. Hazin ere, unin abilen beste enpresa baten ere, antzerako zeo zer egin zen, eta emaitzak emon dauz. Eta igez guk derion, eta nik hori da niretzako hiruretan honekin aldera garriena dana, derion egin gendun bostegunetan, eta nik derion aldatu dudaz hainbat ohitura. Ate pila bat zabaldu didaztez. Esan gure dut, tabernetan, esan gure dut, beste legitimazio batekin zoazela. Esan nahi dut, zuk ikusten baldin badiozu pertsona bati belarri prestxapa edo hau bizi txapa, egun hauetan, badakit abenduaren lauan igual kenduko duela txapa. Baina nire memoriatik ez da joango zu txapa erando zula. Eta igual Bilboan astuko zaitz, igual ez zaitut berri ikusiko urrengo 10 hilabetetan.
baina leku txiki eta zeragoagetan, trinkoagoetan, derio moduko herri batean, ni gogoratuko daz danak. Edo ia danak. Bai? Eta horrek ate asko irekitzen da. Eta nik uste dut horretara doala, bai? Ikoindala asko amesten nuen zera bat da Euskal Herria. Esan gure dut, igual ez nuen amesten egindan moduan, baina bai olako... Zerbait irudikatzen zen nuen. Bai, olako zera bat potentea, masiboa, zen nik uste dut, bakit Euskal Herriko arduradunek ez diotela, edo behintzat publikoki, behintzat zenbakiari larregizko importantzia emon gura, baina nik uste dut badaukala. Masibo izatearen horrek badaukala. Gaur emango dute zenbakia, gaur esango dute zenbat parteio dire. Baina, esan nahi dut beti, orain arteko behintzat, adierazpen publikoetan, beti, goaz zenbakira, gehiago goaz alde kualitatibora, eta gizet, eta bueno, bai, garrantzitsua da alde kualitatiboa, eta seguramente garrantzitsua izango da, baina alde kuantitatiboak ere eragiten du kualitatibo horretan, bai, eta nik uste dut hor, bueno, babes zabal hori garrantzitsua da. Esan gure dut, ez dakit, ni Derioko anaz, baina Bilbon bizi naiz, eta ez dakit, nik gure dut Bilbon arroago eta tenteago ibili hizkuntzaren kontua gaz, bai? Bestela nahiko arro eta tente banaz, baina bintzat hizkuntzaren kontuarekin ibiltea, esatea, bueno, osea, paparra ateratzea eta esatea, bueno, ez da zer gertatzen. Osea, esan gure dute, neuk egin gura dodan hau, babesten duen jende multzo handi bat. Ez nago bakarrik hemen ez dakiz eren kontra. Nik Euskaraldian aurrean daukat txikitan, 7-8 urtekin, umeko eskorretan, hondartzara joan eta han eukitzen nuen sensazio bat. Joaten ginen hondartzara, gerrirainoko uretan sartzen ginen eta jartzen ginen urrutira begira, eta urrutian itxas handia zegoenean, olatua ikusten genuen nola izan sortzen, potoltzen, handitzen, eta ja olatua guregana iristen zenean, bi aukera besteik ez geneuzkan. Edo buruz aurrera jauzi olatu barrura, edo angel ditu, eta olatuaren indarrak eta aparrak harrapatzen zintuen eta eramaten zintuen. Nik sensazio daukat Euskaraldiarekin. Badatorrela olatua, eta olatu horrek jende asko harrapatuko duela, eta beste zenbait jentek olatu barrura salto egin duela, baino busti denok bustiko diela. Eta olatuak indarra handia baldin badauka ere, lehorrean dagoen hori ere bustiko duela. Iritsiko zaiola zipristinen bat. Eta azkenean, ze gertatuko da? Euskara ikusgarri egingo dugu denon artean. Euskara iritsi egingo da, eta jende asko konturatuko da, bere inguruan euskara asko dagoela, eta gainera Euskaraldiak niretzako proposatzen duena da gizarte hitzarmen bat. Eta hitzarmena gaina oinarrituta oso giza eskubide oinarrizkoetan. Askatasuna eta berdintasuna, alegia. Erdaldunak Euskaldunarekin askatasun osoa dauka gazteleraz egiteko edo frantsesez egiteko, eta Euskaldunak askatasun osoa dauka erdaldunarekin euskeraz egiteko. Belarri prest den erdaldunarekin. Jakina, askatasun hori ezur mamitzeko gutxieneko baldintza bat beharrezkoa da, elkar ulertzea. Eta niretzako hoxe da, askatasuna eta berdintasuna, hortxe dago. Gizartean ez dagoena, gizartean ez dago askatasun eta berdintasun, askatasuna badago, nahi badiozu erdaldun bati erderaz egin, euskaraz egin, egitea badaukazu, lehenengo hitza egitea badaukazu, baino askotan erantzuna ez duzu jasoko, behar dan bezalakoa, behar bada purrustaren bat, egin behar duguna Euskaraldian gauza bada, bi gauza jantzi behar ditugu, txapa eta irribarrea Espainietan. Nik uste hori funtsezkoa dela, bi gauza horiek.
Bai, eta eraberian, esan gure, ez dakit, niri Euskaraldiak beste bi hiru gauza ekartzen dozta gogora, edo ez dakit gogora dan, edo bintzat, bai, bata da alde batetik, ni soziolinguistikara jaio nintzenetik, beti entzun dut euskalgintza eta administrazioaren arteko elkarlana egin behar dela. Entzun beti egin gutxitan, edo oso gutxitan. Eta orain gontan gertatzen ari da. Eta, eukiko ditu ondino zer hobetuak eta zer aztertuak, baina bada. Eta bada garaia, horretarako bai. Hori bat. Bi, nire ustez bada, nik ondino gogoratzen dut, zelan inpaktatu ninduen Ferran eta... izan hartu zait. Kontxo. Eta Gemma, telpikastaroa... Gemma Sanginez eta Ferran Zuai, bai. Nik gogoratzen dut emunera etorri zirela, nik emunen egiten dut behar, eta eman ziguten telpikastaro bat. Ni urten nintzen telpikastarotik erabat inpaktatuta, eta gaina, uste dut gaina konbertitu nintzela, uste dut esperientzia religioso bat zan, eta ordutik aurrera jaten nintzen leku guztietara, telpa praktikatzera. Jaso nituen ostiak ere izan ziren tamainakoak. Batzuk, bintzat, beste batzuk posgarriak, bai. Eta nik uste dut, badala hori, esan gure dut, nik jaso nuenean, inpaktu ikaragarria izan zuen nigan, baina egia da gero hori aurrera eramateko behar duzula kristonadorea, segun eta zen egoeretan. Hau ezberdina da, ez haude zu, daude zu asko, bai. Eta horrek badakar bestelako zera batzuk, bai. Eta nik hirugarrenik, nire ustez Euskaraldiak dakarren hirugarren zera da, balio izan duela hainbat lekutan Euskararen aldeko mugimendua berabe bizi berritzeko. Esan gure dut, ni atzo egon nintzen nire lagun batekin, Derioko batekin egiten duen lan Harrietan, eta bera kontatuta, mungialdeko herri guztietan batzordeak eratu direla. Hori da, nodea historiko bat, esan gure dut, mungialdean Euskararen aldeko mugimendua ez da egon, orain arte antolatua behintzat, bai. Eta hori bada, eta nabil mungialdeko Uribe Butorreko adibidea jartzen, baina nik uste dut hori adibide hori estrapolablea dela beste hainbat lekutara. Toki askotan gertatu da, eta antolatuta egondan beste leku batzuetan ere, ikusten ari da, Derion ere ikusten ari gara, ni ja nekatuta nengoen gazteena izateaz. Eta hoin ja ez naiz gazteena, eta erabat posik nago, bai? Gure atzetik etorri da beste belaunaldi bat, eta beste belaunaldi hori, bintzat Euskaraldian ari da parte hartzen, antolaketan bertan, ez txapa jartzen bakarrik, bai? Eta, nire ustez, horregatik bakarrik merezi izan dago Euskaraldia. Oin emaitza gona emon behar dago horrek errotuta sendotzeko, eta ez izateko gau bateko ametsa, baina, etorreko da, hori gure eskuduetan dago. Elkarlan aipatu duzu, eta ni nahi nuke horren inguruan esan, azkeneko 2 urteetan, nik uste gogo eta gune gehienetan, euskalgintzak irudi bat, eta nik uste dut irudi hori gainera gizartera iritsi dela eta gainera oso barrura ailatu dela, alegia bidegurutzearen irudia. Euskara bidegurutze batean zegoela eta norabide bat aurkitu behartzala. Nik uste dut ja ez gaudela bidegurutzean. Ja aurrera egin dugula eta aurrera egin dugu nik uste dut iaz eman zela lehendabiziko pausoa, alegia, iazko korrikan, erakundeak eta euskalgintza eskua eman da, egin zuten kilometro bat, Lapurditik Gipuzkoarako Santiago Zubia pasatu zuten esku eman da, eta hor irudikatu nahi izan zuten, elkarlan horren 0 kilometroa, alegia. Oain hasiko gea elkarlanean, eta bigarren pauso Euskaraldia izan da.
Euskarrialdia izan da, pauso sendoa, eta ja ez gaude bidegurutzean. Ja egin dugu bidegurutze hortatik aurrera, eta zutxarra esan duzun bezala, batzordea sortu dira herri askotan, eta abenduaren 4an hori baliatu egin behar dugu, hori aprobetxatu egin behar dugu, beste pauso batzuk gehiago emateko bide hortan. Nik uste dut, zerbait haundia gertatu dela euskaraldiarekin. Eta nik uste ganean, bidegurutzearen metafora, ez dakit, elefantea, bidegurutzea, daude etengabe metafora gintzan, tira. Bidegurutzearena nik uste dut, egia da, nik uste dut ja bidegurutzearena ezin dela aitatu. Bidegurutzea gaindituta dago. Eta pauso batzuk eman ditugu. Eta ganean nik uste dut euskaraldiak erakusten duena batez ere da metodologia. Hau da, bidegurutze horretatik ateratzeko zein da metodologia. Eta metodologia da, seguramente danok gauza batzuk gordetzea ez dakit non, eta batzen gaituena, banatzen gaituena, baino handiagoa dela konturatzea. Segurazki. Eta nik uste dut hori dela, batez ere metodologia da, esan gure dut, elkarrekin egin behar dugu bidea. Sentitzen dut, herri mugimendutik egin aldana, eta gauza asko egin dira eta gauza asko egiteko dagoz, herri mugimendutik, baina herri mugimendua joan behar dira administrazioaren eskuetatik bai, esan gure dut. Danak elkarrekin, esan gure dut. Helburu ezberdinak egongo dira, bai, ados. Nik ez dut sinisten ere erabateko hau batekotasunean, jode, toma. Ez dut sinisten danok, unanimeak izan behar garela eta danok iritzi berauki behar dugunik hainbat gaietan. Ez dugu ukiko. Oso, esan gure dut, seguramente Patxi eta biok hasiko baginen sakontzen, igual hasiko ginateke, azeleratuko zirateken gure bion arteko ezberdintasun ideologiko edo dena delakoak. Baina, gauza batzuetarako eskutik helduta be egin ge, eta nik uste dut horretara begira be. Horregaitik nik uste dut metodologian dagoela batez bere bidegurutzetik ateratzeko pausua. Gainera, nik uste dut euskaraldiak Euskaren itxaso horrek arresi asko dauzka jarrita lehendik, eta zaila dula euskaraldiak erresistentzia horiek, arresi horiek puskatzea edo gainditzea, ikusiko dugu zer gertatzen da, baina zaila izango du. Baina, pitzadura txiki batzuk sortuko balitu, urrengo ekinaldietarako hortxe ikusiko genuke ze bide jarraitu dezakegun. Nik uste euskaraldia batez ere hori dela, ariketa sozial bat. Orain dela hilabete, Jacqueline Urla, antropologoa eta ikerlariari galdetu zioten euskaran gogoeta saio hauetako batean, eta euskerak zer palanka dauka aurrera egiteko, zer kapital dauka euskerak, zein da heldulekua euskerarena aurrera egiteko. Eta berak 30 urte daramatza hemengo euskalgintza eta aztertzen, eta esan zuen zalantzarik gabe, ez. Hiztun komunitatea, hiztun herria, dauzkan hiztunak, hizkuntza dauzkan hiztun horiek bultzatzen dute, horiek daukate indarra, eta hor dago hizkuntzaren indarra. Berak zuen zalantzarik izan, eta hori esan zuen. Eta, lehen hori aipatu dut, euskararen historia, hoxe da, pixka bat, herritarrek hizkuntzari emandako indar horren historia, ikastolak, euskalduntza alfabetatzea, adibide pilo bat daude, euskarak adibide pilo bat daude ditu, eta beti herria izan da bultzatzaile nagusia.
Arabian apuntatu beharra daukagu, apuntatuta gaude, beraz, nik txapa biak jarri ditut. Galdera Baina, bat egin nahi dizuet, hiruroi, txerra, patxi eta ondo baleritzozu, zure bai, Andres. Eta galdera oso simplea da. Euskaraldian zer da, ea zer den ikusi eta sentitu nahi duzuna. Baina esaldi batean. esaldi batean, batxarra. Nik hitz batean esango dizut. Ilusioa. Ilusioa. Nik uste batez ere Euskaraldia ilusioa da. Ni apurtxu dut luzetxoago egingo dut, esaldi bakar batera ekartzen saiatuko naiz. Ni batez ere gure nahuena ikusi da txapa hartzen dauen jendeak betetzea txapari dagokion rola, zelan baita esateko. Horrekin, nik uste dut beste guztia datorrela berez. Beraz, eginkizuna betetzea. Estalea. Eta nik esango nuke, aldiz, zuek oso baikor ikusten bai zaituztet, eta nire baikortasun horretan jauzitan hau dagoeneko, ni nahiko nuke jarraitutasuna. Hau da, ez da dira izan, gauerdiko hauntzaren estularen estilokoa. Behar dugu, nire ustez, begira, guk hemen daukaguna da ekin eta jarrai. Lehenengoa ditza oso garrantzitsua da, baina bigarrena lehenengoa bezain garrantzitsua da. Bai. Euskaldunok oso ohituta gaude, festak, kanpainak eta horrelakoak egiten, eta guk hemen gaudenok bat baino gehiago ezagutu izan ditugu, eta hor, nik uste jarraitutasuna hori dela importantena. Hau da, the day after. And the day after, tomorrow. Day to day. Hori da, eske hortxe da hogakoa esateako, begira, lehen hemen atera diren kontuak eta bar, alperrik ibiliko gara 11, 13, 14 eta 15 egunetan. Alperrik egingo dugu euskararen nazioarteko egunean, urrengoan, urrengo egunean, berdin jarraitzen baldin badugu. Ilusio, nolabaiteko kontu hori, gogo hori, rol hori, egunero jarraitutasuna. Hau da, baldin eta konpaktatzen baldin badugu, trinkotzen baldin badugu iztun komunitate hori, iztunen arteko lotura hori, jarraitutasuna izan dezala horrek. Nik salbuespenetan ja ez du zinizten. Nik erantzungo dute, gure ilusioaren kontra egiteagatik. Esan nahi dudana da, ni lanean nago hizkuntza ohiturak aldatzen laguntzeko. Ni gogoratzen dut, amama hasi nintzenean behar honetan galdetzen azten, zuk zeiten duzu, ez daukit, saltzen hasi nintzen, irakaslea, itzultzailea, ni ez naz, irakasle ez itzultzailea. Nik egiten dut lan, beste batzuei euskaraz lan egiten laguntzen. Eta hizkuntza ohiturak aldatzea zaila da. Guztiz. Oso zaila da. Orduan, nik uste dut 11 egun hauetan betekizuna rola betetzearekin konformatzen azela esaten dudanean da esperimentatu behar dugu, danok esperimentatu behar dugu. Eta esperimentatzeko gunea da. Baina esperimentuak dira gero emaitzak lortzeko, fizikariek oso ondo dakiten bezala. Nik ez dut egiten laboratorioan ez dakiz esperimentu gero han geratzeko. Gero esperimentu hori da gero kalera edo beste nunbaitera eramateko. Eta lasai, abenduaren laua jarraituko da bizaten euskararen egune. Nik aldiz izango nizuke aspalditik, zuke daramazun rola ez da, nik hori aspalditik egin nuen konbentzituta nagoelako eta konbentzituta nagoelako, zer esanik ez lan munduko asunto horrekin, egunero praktika eramaten saiatzen naiz eta aitortu beharra dago, ez dela bat ere erreza. Ez dela bat ere erreza, ohiturak daudelako, inertziak daudelako,
baina nire ustez posible da. Naizta inertziak egon, naizta oiturak egon, posible da eta posible da arlo oso desberdinetan. Bueno, hor daukagu erronka. Eta okerrena ez saiatzea izango litzateke, ez da? Dutarik gabe, horretarako biderik ez dago, horretarako behar ez dugu behar. Hain zuzen ere erderaren atxikimendu hartuko dugu, inglesa, frantzesa eta besteak ikasiko ditugu, horiek ere ikasiko ditugu, baina gurea ez dugu erabiliko, eta niretzat horrek ez dauka, horrek bai ez dauka etorkizun. Bueno, besterik ez, bale? Nik komentario txiki bat egin. Bai, egin. Sinpetu dira, zuen bamenakin. Ikuste berriro ere elefanteren ideia itzulita, unos migratek egin duzue esaritzek ingelesesko esapide horretan dakarren esanaia edo patxik batuena, eta badago ere erradazko esapide hori ez, un elefante una katxarreria. Eta nik uste euskara elefantea baldin bada kasunetan. Ez bakarrik ez da sendotu dinda, handitu dinda, eta trastegela txukuneago dago. Eta bideak garbiago izango du, aurre egiteko ez. Eta, bueno, uste, traste gutxiago dagoela bideak. Bai, hori irabazi dugu. Hori nik uste dut irabazi dugula, eta irabazi dugula ez bakarrik herri txikietan, edo esateako azpeitxi askutxi baten, hori irabazi dugula Bilbon esateako. Beste giro bat nabarmentzen da, oztopoak oztopo, baina beste giro bat nabarmentzen da. Eta normalean horren termometro izaten da, kalean entzuten dela, bai, kalean entzuten da, Espainia ez bakarrik hori. Jende ardeldunaren aldetik ere badago beste errespetu bat. Beti egongo dira, betiko salbuespenak eta bakizu, trauskila beti daude leku guztietan. Baina nik uste dut hori irabazi dugula, eta batez ere aurreko belaunaldiak ardeldunak izan direnak Bilbon ere konturatu dira, kontxo, euskarak balio duela, edo behintzet balore bat duela. Eta errespetu bat diote horri, eta nik ez nuke esango oso kontrakotasun nabarmenak orain dela 25 urte edo 15 urte hemen zeudenak autoodioren bai, auto nolabaiteko. Nik uste dut horiek gero eta bakanagoa dira, eta zoritxarrez modu agirian ez direla agertzen. Beste gauza bada gero murmurrean, marmarrean eta ahopeko komentarietan. Nik uste dut hori gaindituta daukagula, Bilboari buruzari naiz, ezta? Eta hori importantea dela. Hori importantea dela, ze horrek azken baten egiten duena da gure hizkuntza prestigiatu, eta prestigiotik ere bizi behar dugu. Ze prestigioarekin inertzia batzuk ere gainditzen dira. Prestigioarekin gainditzen dira gauza batzuk, eta batez bere maila formaletan eta barrekoetan. Gutxienez ez dago kontrakotasun hori. Gutxienez beti lortzen dugu egunon esatea. Eta, zer hori, gero esan da gero, egunon nola zauditen. Y ahora voy a hablaros en castellano porque no tengo... Bueno, hori egin baino lehenago, guazen.